Fatima deitzen naiz eta berriz joan nahi dut Marokora, bainan garbitzaile lanen menpe pasa behar dut denbora. Eguzkia atera aurretik esnatu joan kanpora. Ola mundua zure eskuda, erraten dute gustora. Goizeko bostetan esnatzen naiz, deus estatuz metafora. Mundua ez dago nire esku, eta eguzkia loda. Bostaurrak utzi ditut etxean, alabada zaintzalea. Nagiz bete zait ene bihotza, baina utxa da kalea. Garbitu behar lehen gunea, auzo jatetxe noblea. Ostalaritza mundua baita, etekin oro jalea. Nola deskongelatuz kroketak, lortzea da posiblea. Egiten dudan lanaren erdiz, ene soldata doblea. Carmen dela kruzen txaletera, noa ondotik kojika. Neoiz izango ez naizen hori, egiten diot bisita. Neurologo famatua baita, privilegioz josita. Lanindaja saldu behar diot, txeke batek erosita. Komuna garbitzen nagoela, ikusi dezaket tita. Aian feminist kamiseta bat, labadoran itzulika. Bere etxean bakar bakarrik, aspaldi bizi da benat. 80 urte ospatu ditu, lehen erakasle zenak. Bere zaintza lana ene gainda, lasaitzen dizkiot penak. Nik ere bostaur baditut nonbait, bisitatzen ez nautenak. Txatarra aldatu diot eta susurlatu dit bajenak. Erentzia ginen den unean itzuliko dira denak. Berez basetxe jaunarekilan egin behar dut segida. Bere etxe guztia garbituz, ganejetik atarira. Baina gaur itxoiten hau atean, eta esan dit begira. Lanak entzen duzu bertakoei, injustua da argida. Arrazismoak itzala badu, kaleratzeak dirdira. Enela jua bezain ilunak, diren usteak badira. Lana amaitu egin dut baina, amaitu denik ez uste. Etxean bostaur ditut enezai, ongi zaindu nahi nituzke. Baina lana da indar saltzea, baina lana indar uste. Burgesentzako ede jadena,
enetzat baita itxuste. Atortxurien atzean preso, diarduten lau ilustre, deus egin gabenik baino esku, zikinagoak dituzte.